Bere gurasoak, Jose Arotza eta Maria, estalpe batek babestu ziren. Aingeru batek zaintzen zituen. Haurra Jesus zen, Jainkoaren semea lurrean. Jaio berria agurtzera, argiak zaintzen zeuden hartzaiak etorri ziren. Ia nekatoz hartzaiak mesedez txalotzure. Eta urrunetik etorri ziren ere 3 errekek opari bereziak ekarriz. Urrea, intzensua eta mirra. Ia errekea agurtu zenez bestela ez da oparirik, Eta betiko moduan, ikastetxeko neska-mutilek ere jaiotza hori ospatu nahi dute eta horregatik abesti batzuk prestatu dituzte. Badakizue lehenengo txikitsuak hasten direla beti, bai, HH 3, 4 eta 5 urtekoak. Bale? Eurek abestuko dute Elur Pampiña. Bueno, van a empezar cantando los de 3, 4 y 5 años. Elur Pampiña. Ellos cantan sin música, así que necesitamos silencio absoluto. Perdón. Y ahí sí.